Imaginazazu antzerki bat. Bertan, ikuslea ez ezik, protagonista ere zara. Eszenatokira igo zaitezke, istorio aldatu eta bizitza errealerako konponbideak entxeatu. Horrelakoa da antzerki forma, artea, hausnarketa eta ekintza esperientzia bakar batean. Emozioak esploratzeko, alternatibak probatzeko eta zure ingurunea eraldatzeko ahalmena aurkitzeko espazio segurua. Antzerki formarekin begiratzeari utzi eta antzesten hasten zara. Aldaketaren eragila bihurtzen zara eta zure bizitza eta besteena hobetzeko benetako tresnak eramaten dituzu. Baketikeko antzerki foruma bi esku hartze ildotan garatzen da nagusiki. Bat, antzezpena da, aktore profesionalekin, eta honela funtzionatzen du. Lehenengo fasean, bi aktorek antzezlana antzezten dute, aukeratutako gaiaren arabera, amaiera zorigaiztoko eta irekia emanez. Bigarrenean publikoa protagonista bihurtzen da, aldaketak proposatzen ditu, irtenbideak improvisatzen ditu, eta eszenatokira igotzen da historia eraldatzeko. Eta hirugarrenean sakontzen ikasteko tailerra egiten da. Emaitza ikasteko, adierazteko eta etorkizun hobea saiatzeko espazio bizia. Suele ser también muy satisfactorio cuando los profesores creen que en su clase no hay problemas muy gordos. De alguna manera les hacemos como un espejo de la realidad de lo que está ocurriendo en la clase y entonces es cuando nos damos cuenta de que ahí están ocurriendo cosas en clase que no creíamos, ¿no? Y a partir de ahí se puede empezar a trabajar. Lehen pertsonan bizi dituztelako emozio horiek eta horrek lagundu egiten duelako benetan egoera horiek ulertzen. Es señal de que aportamos nuestro granito de arena y que este tipo de proyectos son importantes y necesarios en la sociedad en la que vivimos hoy en día, sobre todo porque ellos mismos sienten que no tienen herramientas suficientes para hacer frente a las situaciones y problemas con las que se encuentran día a día. Ikusten da argi eta garbi gazteek ze erantzunkizun ona duten. Irikitzen direlako, hausnartzea bideratzen dielako, eta agian hausnarketa horretara erantzun batzuk bilatzen aurkitzen dituztelako. Antzerki forumaz gain, Baketikek bigarren lanildo bat garatzen du sorkuntzan oinarritua, nun pertsona talde batek aktiboki parte hartzen duen obraren sorkuntzan. Esperientzia errestauratiboa eta eraldatzailea dugu. Arabako espetxean El Teatro para Cambiar de Ruta. Duela 3 urtetik ona, bide segurtasuneko delituak dituzten pertsonei laguntzen die, antzerki forumeko 7 saioren bidez, erantzukizuna, empatia eta gizarteratzea lantzeko. Eta gainera, sormen prozesua eskaintzen dugu ikastetxetan. 7 saiotan ikasleek osasun mentalari buruzko antzezlan bat sortzen dute. Parte hartzea, sormena, autoezagutza eta ongizate emozionalari buruzko elkarrizketa sustatuz. Baketiken, pertsona bakoitzak bere istorio aldatzeko ahalmena duela uste dugu. Antzerki foruma etorkizun hobea entxeiatzeko eszenatokia da. Iotzera ausartzen zara?